Arratsaldeon, arratsaldeon. Ongi etorria guztiok, eskerrik asko etortzeagatik. Hasteko eta beti bezala, Zaldiko Maldiko elkarteari eskerrak ematen diogu. Aretoa usteagatik eta bere laguntzarengatik. Herri Elizako lagunei ere eskertzen diegu haien laguntza eta haien webgunean herrieliza.org gure informazioak jartzeagatik. Etorri zaretenoi eskerrak emateaz gain, sakeleko telefonoak itzaltzeko eskatzen dizuegu, mesedez, beharrezkoa baldin bada. Aurrekoetan bezala, gaurko ekitaldia bideoan grabatzen ari gara eta gero interneten jarriko dugu ikusgai. Gaur Lucio Tabar dugu gure artean hizlari. Eskerrik asko, Lucio, gure gonbidapena onartzeagatik. Zuei. Lucio ikako Arturo Kampion Euskaltegian irakaslea izan da, gaur egun Emauseko trapuketarietan ari da lanean, eta desazkundearen aldeko bira beste aldera taldeko kidea da. Hain zuzen ere, desazkundea dugu gaurko gaia. Ez alda egia hazkunde ekonomikoa dela krisia gainditzeko bide bakarra? Ez alda egia langabezia murriztua izateko ekonomikoki haztea beste biderik ez dugula? Ez da egia. Aldirantziz baizik. Hazkunde ekonomikoa ez da bide bakarra. Eta are gehiago, mugari gabeko hazkunde ekonomikoa guztiz eta erabat ezinezkoa dela argi eta ozen esan behar dugu. Margaret Kennedyk orain dela 20 urte inguru idatzitako liburu batean, inflaziorik eta interes tasarik gabeko dirua, liburu hau, hain zuzen ere, gaztelaniazko edizioa da hau, Dinero sin inflación ni tasas de interés, Margaret Kennedy. Idazle honek honako adibide hau aipatzen du. Orain dela 2000 urte, jarriko bazen zentimo bat, marko zentimo bat bazen adibidea. 104 interesean, ez da interes oso altua, ez da? Bueno, 104. 1750 urterako, 18. mendearen erdian, haren balioa lurra planetaren tamainako urrezko esferarena izango litzanteke. Eta 1980 urterako, 20. mendearen bukaerarako, 8.000 baino gehiago urrezko horrelako esfera askoa izango litzateke balioa. Beraz, hazkunde ekonomikoaren sisteman, erabat ezinezkoa da gauzak aberastasuna ekoiztea horrela hazten den diruaren balioa berdintzeko. Luziok argituko digu gaia, pixka bat gehiago segurazki, nahi duzunean. Eskerrik asko zuei, konbidatzeagatik ez niri etortzeagatik, hori garbi dago. Esan behar dizuet, ni enaizela ez gai honetan aditua, ez jakintzuot ni enaiz hori. Ni gizarte mugimenduetako militantea naiz, betidanik izan du naiz. Bere momentuan antimilitarismoan ibili nintzen urte askotan, eta gero guain dela, krisi hau hasi zenean, guain dela 6-7 urte pixkat hor salto eman eta desazkundearen historia honetan sartu nintzen. Beraz, ez pentsa, gauza guztietarako erantzunik dudanik, ez da kasualitatez ere, ez pentsa inolako
konponbiderik edo ez konponbiderik eta ez biderik ere, bueno, bidea bai, baina inolako konponbiderik planteatuko dudanik olakorik ez, Eta azkenengo oharra, nik beti hitzaldi bat eman behar izaten dudanean, zalantzak izaten ditut, entzutera etorri zaretenok, zer ote dakizuen honetaz, zer ezagutzen duzuen, zer ez, ze puntu izan daitezke, edo ze puntu izan daiteken eztabaidagarriagoa edo interesgarriagoa, eta horregatik nahiago izaten dut hitzaldiak franko eskematikoak egin, eta ahal izan ezkero, ez banaiz gehiago enrollatzen motzak, eta gero galderen arira, pues, vale, hasierako barrak. Bueno, desazkundea, eta hitzaldiaren izenburuan aipatzen den bezala, desazkundea eta murrizketak, azken finean desazkundea eta krisia. Bueno, hau ez da krisi bat. Behar bada krisi bat izan duzen, pues, hasieran, eta ez dut uste hori ere krisia izan zenik, hau estrategia bat da. Ez? Estrategia bat da, dirua beti bezala, baina are indartsuago, beti bezala banatzen jarraitzeko. Gero eta gehiago aberatsentzat, eta gero eta gutxiago pobreentzat. Beraz, krisi hitza, nik uste dut ezabatu beharko genukela eta estrategiaz hitz egin. Aberatzen estrategiaz. Hori bat. Eta gero bai, egia da, jende asko ari da oso gaizki pasatzen, langabezian, etxeetatik kanporatuak, horrelako jantoki publikoetara joan beharra, pues benetan jatekorik ere ez dutelako, baina hala ere, hau oso krisi erlatiboa da. Esplikatuko dut, adieraziko izuet, zergatik esaten du, zergatik ausatzen naizen esatera, krisia erlatiboa dela. Benetako krisia ez dago hemen. Ez. Benetako krisia herrialde pobreetan dago. Are zehatzago, herrialde pobreetako behartsuengan. Eta are zehatzago oraindik herrialde pobreetako emakume behartsuengan. Eta hori garbi izan behar dugu. Hemen oso gaizki bizita ere, ez dago alderatzerik munduan dagoen errealitatearekin. Bi, krisi erlatiboa da, nire ustez, gure gizartean, gure artean, krisi getoa, nik krisi getoa ditzen diot, krisi getoa delako. Hau da, bada zati bat, aberatsak, are hobeki bizi direnak, krisia dela eta gainera datuak ere agertzen dira batzutan lujozko produktuen salmenta zenbat handitu den eta horrelako gauzak, eta bueno, eta hemen Iruñan ere, pues egun batean semaforo baten aurrian gelditzea eta ikustea zenolako autoak pasatzen dien aurretik, zenbat BMW, Audi, Volkswagen handiak, eta hori ikustea aski da, benetan ikusteko, pues badela zati bat oso ongi eta hobeki bizi dena, nahiz eta krisi hori izan. Bada gizartearen beste zati handi bat, klase ertaina nolabait esateko, oso ongi bizitzen jarraitzen dugunok, eta nik hor sartzen dute nire burua, klase ertaina horretan, ez da gizuek. Eta gero bada zati txikia, benetan gaizki pasatzen ari dena. Baina, klaro, insistitzen dut, zer da gaizki pasatzea? Ni Emauseko trapukerietan ari naiz lanian, ez? Eta nik ezagutzen dut lankide askoren egoera, eta benetan ekonomikoki egoera latza da, baina gure soldata txikiak dira. Pero, datu zehatzan nahi baldin badituzue, gero emango dizkizuet, nik ez dut inolako arazorik. Baina, hala ere, sakelekoa dute.
telebista bat, telebista zaharra dute, baina hala ere plasma edo telebista mehar hoietakoa erosi nahi dute eta horretan dirua gastatu. Eta, gaizki bizitzea, zer da gaizki bizitzea? Bai. Zerekin eginen dugu konparaketa esateko gaizki ala ongi bizi garen? Eta hirugarren aipamena esateko krisi hau erlatiboa dela, nire irudiko, gure irudiko, pluralean hitz egin beharko nuke, krisi hau oso afera txikia da gainean dugun beste hainbat krisirekin alderatuta. Baloreen krisia, krisi guztien oinarrian dagoena, hau da, lehiakortasuna, kompetitibitatea, eta ez elkarrekin aritzea, kooperazioa, berekoitasuna, individualismoa, eta ez elkartasuna, azken finean, dirua eta gauza materialak persona eta bizitzaren gainetik jartzea. Baloreen krisia, krisi ekologikoa, krisi ekologiko ikaragarria. Azken finean, munduak ekoiztu eta zurgatzen ahal duena baino, bi aldiz eta piko jaztegit 3 aldiz ere ezote den gehiago erabiltzen dugu urtean. Krisi energia krisia edo krisi energia krisia, vale. Petrolio ez da bukatzen ari, hori egia da, baina bai bere muturrera iristen ari da, eta badirudi petrolearen ekoizpena maldan bera hasiko dela. Goain ari dira eskisto eta kontu hoiekin, baina goaingoz ez dago jakiterik benetan horrek zematen duen. Badago jakitea zenolako kalte ekologikoa sortuko duen horrek, baina petrolioa ekoizteko zenolako ondorioak eta izan dituen, oraindik ez dago jakiterik, baina badirudi maldan bera hasiko dela, petrolea izaten, jarraituko du, baina gero eta garestiagoa eta gero eta zailagoa petroleo hori ateratzea. Hau da, gero eta petroleo gehiago gastatu beharko da, gero eta petroleo gutxiago ateratzeko. Gasak ere izan ditu bere mugak, beranduxeago, baina horrek ere baditu bere mugak. Energia nuklearra ez da konponbidea, uranioak ere bere mugak bai ditu eta urte gehiagirako ere ez da. Beraz, energia krisia ere badugu hor, eta hori bai izanen dela oso gogorra. Eta gizarte antolamenduaren krisia, edo demokraziaren krisia. Nik uste dut garaia iritsi dela, benetan galdetzen hasteko ia zeinek agintzen duen. Legebiltzarrak, edo legebiltzarrek, gobernuek, ala merkatu ospetsu horrek, hau da, aberatsenek. Krisi hauekin alderatuta, gure irudiko, oraingo krisi ekonomiko edo krisi finanzieroa oso afera txikia da. Krisi hauek guztiak, elkarturik, ageri zaizkigula, zibilizazioaren krisiaren aurrean gaudela esatera ausartzen gara. Krisia, bale, aipamen batzuk. Barkatu, ez dizuet pixkat komentatu nola estrukturatu dudan hitzaldia. Lehendabizi krisiaren inguruko aipamen hauek, jazta, bukatu egin dira. Orain, desazkundearen inguruko beste aipamen batzuk egingo ditut, eta gero testutxo bat irakurriko dizuet, nik prestatutakoa, baina hori testu hori nahiago dut irakurri, pixkat bi gai hoiek lotuz. Segun zenbat denbora eman dudan hizketan eta bada gero beste arlo bat nolabait esateko
zer egin honen aurrean, baina igual hori nahiago dut ja galde erantzunetan eta aipatzea da. Desazkundea. Desazkundearen lehendabiziko aipamenak edo aztarnak edo 70. hamarkadan edo hasi ziren, garai hartan ere petroleoaren krisia izan duzen, bapatean petroleoa kristona gareztu baitzen. Baina benetan azkenengo 10-12 urte hauetan hartu du nolabiteko indarra eta Frantziatik abiatuta. Desazkunde hitza, decrecimiento, egia esan da, itxusia da. Nik onartu egiten dut itxusia dela, gero beste alde batetik, ezkorra da negatiboa, beraz, transmititzeko eta beti okerrago, baina hala ere balio handia du gure ustez, justo hazkunde ekonomikoaren mitoaren aurka jotzen duelako. Eta hazkunde ekonomikoaren mitoa diot, esaten dutenez, eta gainera, jende askok esaten baitu, badirudi hazkunde ekonomikoa gauza guztietarako dela konponbidea. Langabezia, bai, hazkunde ekonomikoa izan ezkero murriztu eginen da. Ezberdintasun sozialak, bai, ezberdintasun sozialak, hazkunde ekonomikoa lortu ezkero murriztu egingo dira. Baina klima aldaketa ere, diote batzuk, enpresak konturatzen direnean klima aldaketaren aurka borrokatzea errentagarria dela, hau da, hazkunde ekonomikorako balio duela, orduan konponduko da klima aldaketa. Guk pentsatzen dugu errealitateak justo alderantziz erakusten duela. Egia da, eta hori esan beharra da, hainbat tokitan eta hainbat urtetan hazkunde ekonomikoa ona izan dela, hemen adibidez. Baina punto batera iritsita eta hortik gora, guk baloratzen dugu askoz ere kaltegarriagoa dela, onuragarriagoa baino. 3 zutabe nagusi ditu desazkundeak. Bat baikorra, nolabait esateko, eta 2 erabat ezkorrak. Baikorra, aipatuko dut lehendabizi, eta gero azalduko dut pizkatxo batez. Guk defendatzen dugu gutxiago ekoiztuz, gauza material gutxiago ekoiztuz, hau da, gutxiago lan eginez eta gutxiago konsumituz, hobeki biziko garela. Gu horretan, erabat konbentzituta gaude. Hori, baikorra. Ezkorrak, Iñakik aipatu duena. Mundu mugatu batean, hazkunde ekonomiko mugagabea dela sinesten duena, ala idiota da, ala ekonomista. Eta hirugarrena, gure bizi maila materialak mantendu eta hazi nahi izateak, ezinbestez gehiengoaren pobrezia eta milioika lagun gosez hiltzea dakar berarekin. Hori hala da. Baikorra. Gutxiago ekoiztuz, hau da, gutxiago lan eginez, gutxiago konsumituz, hobeki biziko gara. Santiago Albarriko pentsalariak dio munduan badirela 2 gose mota. Bat, benetako gosea, jateko aski ez dutenena, eta gero beste gose bat, aski eta soberan dugunona, beti gehiago nahi izatearena. Eta beti gehiago, eta beti gehiago, eta beti gehiago. Eta ez gara ezerekin konformatzen. Eta gose horrek, beti gehiago nahi izate horrek, barne insatisfakzioa handia sortzen digu.
gure larruan pozik ezin bizitzeko. Eta gainera, beti izaten dira saleros daitezkeen gauzak. Gero jendeari galdetzen diozu, ia zer den garrantzitsuena, eta bai, familia, laguna, eta... Baina gero, zertan ematen dugu bizitza benetan? Dirua, irabazi nahian, gastatu ahal izateko. Eta gainerako arloak, lasai bizi ahal izatea, familiarekin lagunarekin egon ahal izatea, ezer ez egitea, bizitza sozial eta politikoan parte hartu ahal izatea, etxeko lanak, zainketa lanak ere aurrera eraman ahal izatea, hori dena bigarren, hirugarren eta laugarren mailara eramaten dugu. Eta insatisfakzio, Santiago Albarriko kaipatzen duen insatisfakzio horren datuak ere badira. Depresioaren aurkako botiken salmentak, gero eta handiagoak, suizidio tasa, gero eta altuagoa, badira datuak. Beraz, guk defenditzen dugu, erabat konbentziturik gaude, gutxiago ekoiztuz, gutxiago lan eginez, gutxiago konsumituz, eta benetan garrantzia duten gauzei, garrantzia emanez, askoz ere hobeki eta pozago biziko ginakela. Alde ezkorrak. Mundu mugatuan, hazkunde ekonomiko mugagabea ezinezkoa da. 1950 geroztik, biztanleria bikoiztu eginda, ekoizpen materiala hirukoiztu eta energia kontsumoa lau aldiz handitu. Eta teknologiak ez dio progresio honi erantzun, eta ez dio erantzunen, etorkizunean ere. Gero nahi izan ezkero, gehiago komentatuko dugu. Petroleoa bukatu, garestitu seguro, eta, karo, petroleoa garestitzeak, eta orain arte erabili izan dugun bezala, ezin erabiltzeak, zenolako ondorioak izan ditzaken, imaginatzen hasten garenean, pues, automatiko garraioa etortzen zaigu burura, industria ere bai, baina ez da ahaztu behar egun bai nekazaritza eta bai abeltzaintzak, dependentzia, menpekotasun ikaragarria dute petrolioarekin. Beraz, petroleo garestitze eta eskasago izate horrek oso ondorio larriak izan ditzake elikaduran. Ez dut, hemendik 15-20 urtera iris daiteke, pues, orain bai, orain bada munduan janari aski bertan bizi garen guziok elikatu ahal izateko. Baina hemendik urte gutxira, goze krisi ikaragarria sor daitekela petroleo eskasia delata. Honi gehitzen baldin badiogu, kutsadura, lurren basamortutzea, temperatura igoera, klimaldaketa, biodibertsitatearen galera, ur edangarriaren eskasia. Konturatuko gara, ekologikoki egoera manten ezinera ari garela iristen, ez pagara iritsi. Honi egitzen baldin badiogu, hor badirela hainbat herrialde, Txina, India, Brasil, milioika eta milioika lagun bizi dira bertan, eta hoiek ere gure paradisura etorri nahi dute,
konsumoaren paradisura etorri nahi dute. Horari dira, ate joka eta ja atea franko irekita. Munduak ez du ematen. Guk dugun bizi maila materiala, munduko biztanle guztientzat eman ahal izateko. Hor, aztarna ekologikoa erabiltzen da neurtzeko gizarte batek zenbateko lurraldea beharko ote lukeen konsumitzen duen guzia ekoiztu ahal izateko eta gero sortzen dituen hondakinak berziklatu ahal izateko. Mendebaldeko gizarteetan aztarna ekologikoa dagokiguna baino askoz ere handiagoa da, inolako zalantzarik gabe, eta mundu mailan orain dela urte eta piko ja 2 mundu eta piko beharko ziren horretarako, eta uste dut orain dela gutxi ezagun batek aipatu zuen, ja hasi direla esaten, ja 3 mundu beharko liratekela gure konsumo mailari, munduak duen konsumo mailari eutsi ahal izateko. Karo, ez 3 mundu ez dugu. Nondik ari gara dagokigunaren gainetik konsumitzen eta kutsatzen ari garen hori guzia, nondik ari gara lapurtzen. Alde batetik, aski bizitzeko ez dutenen gandik, hau da, pobreen gandik. 2, izadiari ere, lapurtu egiten diogu, kaltetuz eta izorratuz. Eta 3, datozen belaunaldiei ari gatzaizkie lapurtzen. Auskalo, ze mundu utziko ote diegun datozen belaunaldiei. Eta 3. zutabea, desazkundearen 3. zutabea, hau da, gure bizi maila materiala mantentzeak ezinbestez pobrezia eta gosea eta hiltzea dakarrela. Orain ja datu hauek ez dute balio, baina orain dela gutxi arte esaten genuen munduko biztanleriaren 20% aberatsak, salario, ze moduz, baliapideen 80% konsumitzen zuela. Eta gainerako biztanleen, gainerako 80%-rentzat, 20%, apurrak, seguro egun zifra hauek aldatu egin direla eta are gehiago konsumitzen dugula. Eta gure aberastasuna, lehen esan dudan bezala, munduko 80% pobreziaren arrazoia eta ondorioa da. Haiek pobreak dira, gu aberatsak garelako. Eta gu aberatsak gara, haiek pobreak direlako. Eta ez da haiek inutil, alfer, eta ez dakit zer direla, ez. Gainera, alde ekologikoa kontuan hartuta, garbi dago, gero eta baliapide gutxiago izanen dela, gero eta jende gehiago ere bai, eta gero eta aberats gutxiago, gero eta zati handiagoa lortuko du. Honi eusteko, bueno, ez dut uste, hola, besterik gabe gertatuko denik, eta honi usteko erabili beharko da, alde batetik, indar ekonomikoa, hau da, mundu mailan globalizazioa, imperialismoari deitzeko modu modernoa, globalizazioa azken finean imperialismoa da, baina, eta gure gizartean beldurra, orain gertatzen ari zaiguna, murrizketa, krisia, eta indar ekonomikoa aski ez denean, indar militarra. Gerrak mundu mailan eta errepresioa gure gizartean.
Gainera bai, klaro, gu aberatsen aldean gaude, baina zeinek esaten digu hemendik 20 urtera, gu segurazki ez, edo ni behintzatez ja oso zaharra izanen bait naiz, baina zeinek esaten digu hemendik 20 urtera paterak ez direla Kadizetik aterako Maroko aldera joateko? Zeinek esaten digu, hemendik 20 urtera gu ez garela pobreak izanen eta herrialdea aberatsetara, Maroko badu hazkunde ekonomiko handia eta ez dugula joan beharko bizirik jarraitu ahal izateko. Eta ez patikute sartzen uzten, pues behar bada paterak beste aldera bidali beharko ditugu. Hor bada, Hego Ameriketan sortutako oso kontzeptu interesgarria nire irudiko, duintasun marra, la línea dignidad deitzen diote. Hau da, denok duintasunez bizi ahal izateko izan beharko genuke baliapide materialak. Garbi dago, munduko biztanle gehienek gehiago beharko luketela marra horretara iristeko, eta guk berriz, insistitzen dut, ez da okerrago bizi beharko genuke, ez. Materialkik, gure konsumo materiala, jeitsi beharko genuke duintasun marra horretara iristeko, eta horrela mundu osoan biztanle guztiak duintasunez bizi ahal izateko. Hau da pixkat, desazkundearen ingurukoa, eta guain lehen esan bezala, testutxo bat, hau ordenatuko dut, bestela gero liatu egingo naiz, testutxo bat irakurriko dizuet, egia esan da, hau etxean nuen, eta hitzaldia, joan den asteburuan hitzaldia pixka prestatzen ari nintzela eta ez dakiz zer, testutxo aurkitu nuen, eta hau, ongi da, egokia iruditu zitzaidan, eta zertarako prestatu oten nuenik, ez dut ideiarik ere, sentitzen dut, ja, adinak ez du barkatzen. Bueno, testutxo bat da motza, Desazkundea ala murrizketak. Zer dira murrizketak azken finean? Aberastasunaren eta beraz, pobreziaren banaketa beste modu batez antolatzeko kapitalismoak aukeratu duen bide berria. Bueno, berria eta ez da horren berria, Ego eta Erta Amerikan antzeko planteamendua egin zuten 80. hamarkadan eta, baina hemen bai, Europan eta Europako hegoalde honetan bide berria. Esan nahi dut, Bigarren Mundu Gerraz geroztik eta mendebaldeko Europan, ez beste inon, kapitalismoak Sobiet Batasunaren, komunismoaren beldurrez, langile mugimenduaren indarrak beharturik, ongizate estatua aurrera eramatea onartu zuen. Hauxe, iruditzen baitzitzaion biderik hoberena ahalik eta diru gehien poltsikoratzeko. Nolabait esateko, zerbait ematea onartu zuten dena galtzearen beldurrez. Eta ona izan zen. Zerbitzu publikoak, osasuna, hezkuntza, erretretak, langabezia saria eratu ziren, eta beste alde batetik bizi maila ekonomikoa, bizi maila materiala igo zen. Baina momentu batean, enuke jakinen zehazten noiz izan zen zehazki, baina ekologikoki gure aztarna ekologikoa, lehen aipatu dudana, gainditu genuenean, hau da, dagokiguna baino gehiago erabiltzen hasi ginenean, eta sozialki duintasunez bizitzetik
soberan izatera pasatu ginenean, kapitalismoak haien konplize egin gintuen. Kapitalismoak haien konplize egin gintuen kapitalista txikiak bihurtuz. Eduardo Galeanok dioen bezala, hamburgesatu gintuzten, edo hamburgesatu ginen, eta munduan barna kapitalismoak egiten dituen lapurreta eta gehiegikerien partaide bihurtu ginen. Orain kapitalismoak ez du beldurrik. Sobiet batasuna desagertu zen, eta langileen mugimenduak izan dezakeen indarrak ez dio inolako beldurrik ematen. Eta gainera etekin handiagoak nahi ditu. Beti, hori kapitalismoaren berezko ezaugarria da, beti gehiago nahi izaten du. Etekin handiagoak nahi ditu. Beraz, garbi dago. Diru publikoa ez da zerbitzu publikoak emateko erabiliko, baizik eta bankuen zorrak, bankarien etekinak ordaintzeko. Eta honen aurrean, zer aldarrikatu, zer eskatu? Nik somatzen dut, egun egiten diren borroketan, gehienok lehengo egoerara, hau da, krisia hasi aurreko egoerara itzultzea nahiko luketela. Edo hori ematen du, bederen? Baina, bat, hori ezinezkoa da. Garai horiek ez dira inoiz berdin itzuliko. Eta beharrik, nire irudiko. Bi, krisia hasi aurretiko egoera horren ona altzen, horren ongi bizi ginen, zoriontsu bizi ginen, ezkerreko ikuspuntutik, ezkerreko, progresista, etiko, deitu nahi duzuen bezala, orain dela 5-6 urte bizi ginen bezala bizitzea dugu helburu? Eskasa, ez? Eta hau ja itzalian aipatu dut, lehen esan duguna, gure bizi maila materiala 3 lapurretan dago oinarriturik. Munduan duintasunez bizitzeko aski ez dutenei egiten diegun lapurreta, izadiari egiten dioguna, eta etorriko diren belaunaldiei lapurtzen dieguna. Beraz, kapitalista handiek krisia sortu dute diru gehiago haien poltsikoetara bideratzeko. Eta honi aurre egiteko guk ezin diegu planteatu. Ez izan horrelakoak. Bale, benga, lehen eramaten zenutena, baina utzi guzue guri mesedez, mendebaldeko Europako biztanle hori ere, tartazati haundi xamarra jaten. Eta munduko gainerako biztanleak, ze eginen diogu? Guk ezin dugu haien arazoa konpondu. Ez. Horrela ez. Edo banaketa mundu osoan persona guztiak duintasunez bizi ahal izateko egin beharra dela aldarrikatzen dugu, eta honek esan nahi du gure bizi maila materiala jaitsi beharra dugula, edo bestela jai dugu. Banaketa haiek nahi duten bezala egiten jarraituko dute. Eskerrik asko. Eta onaino. Gai honi buruz, badira taldeak edo, nolazpeiteko egiten ari diena. Frantzian bai, hazkundeari eragozleak, deitzen dira, eta badute nolabaiteko indarra. Bilbon ere bada desazkunde izeneko taldea, egia esan da ez dakit oso ongi, orain dela urte pare bat edo, indartsu zeuden, eta lanean ari ziren
baina gero ja galdu egin dut erlazioa. Eta hemen Iruñean sortu zen Bira beste aldera izeneko taldea, baina hemen Iruñean hori desagertu egin da. Gure artean nolabiteko harremana bai badugu, pues adibidez Alex talde horretan zegoen eta hitzaldi bat euskaraz eman beharra zela, bueno, pues hotz egin zidan nik emateko. Gero beste batzuk, pues ez desazkundean zehazki, baina honekin nolabiteko harremana duten gaietan ari gara lanean, planteamendu hauetatik, lehen komentatzen genuen hor bada banatu izeneko taldetxo bat lan banaketaren alde lanean ari dena, justo azkenengo 2 asteotan ekintza txiki pare bat egin dugu bat Volkswagenen aurrean salatzeko ordu ekstra kopuru ikaragarria egiten dutela, eta beste bat hor osasun bidearen aurrean, pues hor nola ari diren lanpostuak kentzen eta salatzeko, da, lan banaketa aldarrikatzeko. Beste batzuk, pues horrelako konsumo zuzeneko taldeetan eta sartu dira, nekazariekin harremanetan jarri eta horrela produktu ekologikoak zuzenean lortu alizateko, baina desazkunde gaia bera, orokorrean eta lantzen duen talderik egun ez da Iruñan. Teorian hori aspalditik esan dago. Ez da ezer berririk hemen, Hau, aspaldi dago esana. Esatea, eskundea eta garapena gauza direla, zera desberdin. Eta eskundea izan behar dela guztientzat, unibertsala, ez dela zentzurik, eta munduan zehar ditugu. Eta gero, esaten dute Euskalia edo Sustible edo Euskal Herria esan nahi duen horrek, baina gutxiago estatuta. Teorian, esaten dute hitzak dira. Eta, politik ere esaten dute, baina gero, nola egin hori? Bueno, horretan ere, sartzen algara, baina igual beste 20 minutuko hitzaldia emanen dizuet, Bai, sartuko da. Bai, egia da, esana dago aspaldi, baina uste dut gutxiegi errepikatua eta Franco aspaldi ere ahaztua. Gu geu lehendabizikoak. Nik hor interesgarria iruditzen zaite desazkunde aldetik, beste gauza batzuen artean, mundu mailako planteamendua egiten du askotan, gure gizarteari begirako planteamenduak egiten ditugu, hau da, Euskal Herria, Espainia, Europa, ez da aski, hori gehiago zabaldu beharra da. Gero ikusiko dugu borroka nola bideratu, edo zeri heldu, edo nondik hasi, edo hurbilenetik hasi beharra. Baina planteamendu orokor hori, mundu mailako planteamendua izatea, niri oso interesgarria iruditzen zait. Eta hemen kaskoan sartu beharrekoa. Askotan aldarrikapen sindikalak oso eskaxak dira. Sindikatu ofizialistek haien afiliatuei besterik ez diete begiratzen. Sindikatu alternatiboagoek, pues igual gehiago, baina gehienez ere Euskal Herriko gizarteari. Hori eskaxa da. Eta gero beste alde batetik, egia da, esana dagoela, baina errealitatean oraindik oso eskaxa da planteamendu ekologiko eta planteamendu sozialaren arteko lotura. Eta nik esango nuke, eta ez naiz ni bakarrik, txanponaren bi aldeak direla. Justizia ekologikorik gabe ez dela justizia soziala izanen. Eta justizia sozialik gabe ez dela justizia ekologikorik izanen. Zer egin? Hurbilenetik hasi,
pensaeratik hasi, pensamoldeetik hasi. Pentsatzeko modua aldatu beharra dago. Osea, beste modu batez pentsatu behar ditugu gauzak. Nik galdetu ezkeo espekulatzaile finanzieroak zer iruditzen zaizkizuen, ez du galdetu beharrik. Badakit zer pentsatzen duzuen. Baina hala ere, aurrezki kutxara joaten garenean, eta langileak esaten digunean, badut oso aukera ona, behira, hor dituzun 3-4 euro horiek, kontu honetan sartzen baldin badituzu, pues 2,3, irabazi beharrean, 3,4 emanen dizugu. Eta kontu hau lotuta dago enpresa honen eta honen akzioen... Esaten dizute 0,5 gehiago eta kitxo. Zertan? Eta horren aurrean guk ze pentsatzen dugu. Bole. Dirua eman behar duela zeinek esan du? Hoi kapitalistek esaten dute, ez? Dirua eman behar du. Eta guk sinetsi egin dugu. Eta pentsatzen dugun dirua eman behar duela. Hori, Hola da? Nahi dugulako. Bai, nahi dugulako. Baina, hola, jan egiten gaitu sistemak. Eta burua benetan, bueno, bai, holako gauza asko dago, segundo bat betaurrekoak hartuko ditut, bestelako ez dut ikusten eta ikusi duzu Sagrario hitzaldia, erabat. Hitzaldi bat betaurrekoak hartuta ematen duan lehendabiziko aldia baita, eta erotutan nabil hemen utzi hartu ez dut itxurarik, etxean irakurtzeko bai, baina hola ja publikoan eta, bueno, segundo bat, lehiakortasuna, kompetitibitatea. Bai, hombre, lanpostuak mantendu nahi baldin baditugu eta langabezi tasa murriztuta kompetitibitatea handitu beharra. Beraz, kompetitu behar dugu. Noren aurka, kompetitu norbaiten aurka egiten baita. Noren aurka, kompetitu behar dugu, ondoko lankidearen aurka, ia nik azkarrago egiten dudan lan, eta norbait bota behar izan ezkero, ia ondokoa botatzen duten eta ez ni. Edo, ondoko herriko lantegiko langileen aurka. Hoien aurka, kompetitu behar dugu, ia gure lantegiak aurrera jarritzen duen, eta haienak ez. Edo, Txinako edo Vietnameko langileen aurka. Hau da, 60 edo 80 orduz astean aritzen diren hoien aurka, bizi baldintza ezin okerragotan, 4 sosa irabaziz, hoien aurka lehiatu behar dugu, hoien aurka konpetitu behar dugu. Ez. Kompetitibitatea, barkatuko didazuen, baina ni kompetitibitatearen, lehiakortasunaren erabat aurkakoa naiz. Beste gauza bat da kompetentea izatea, Kompetente izatea egiten duzun lan horretan, gauza ezberdina dira. Eta hori, esan egiten dute eta sinetsi egiten dugu. Bai? Ez da erremeiorik ez daukagu askotan. Entzuten duzu, edo ez dela, hause itxiko dugu, eta etxera.
bestela ez dugu zailduko. Olakoak izaten eta entzuten ditu. Eta zerbait egin daiteke? Horren aurka? Euskaraz oso... nola esaten da gazteleraz? Euskaraz erosteko ahalmena, eta oso adierazgarria da. Poder adquisitivo. Gazteleraz disimulatuago gelditzen da, ez? Mantener el poder adquisitivo, ez? Hori langileen aldarrikapen finkoa. Euskaraz, oso euskabeti garbiagoa izaten baita, erosteko ahalmenari eutsi. Erosteko ahalmenari eutsi. Langileon aldarrikapena. Beraz, nik uste dut askotan buruan, hola, klik egitea eta beste modu batez pensatzen saiatzea edo gauzak aztertzea interesgarria dela. Bueno, hau beste adibide bat jarriko dut, baina hau bukaerarako hau polemikoagoa baita. Bale, zer egin daiteke, ja alde praktikoan. Niko hemen bi maila planteatzen dut. Alde batetik, norberaren ezezko desobedientzia. Desobedientzia negativa. Ez dut hiperretan erosiko. Naiz eta merkeagoa eta teorian erosoagoa izan. Ez dut ordu estrarik egingo. Ez dut autoa aldatuko. Ez dut behar ez dudan arropa erosiko. Naiz Londonera joanen, naiz eta oso bidaia merkea aurkitu tasak besterik ez. Ez dut ordenagailua aldatuko, naiz eta pizten dudanean 30 segundo zain egon behar martxan jarri arte. Ez. Nire bizi personalean, nire arlo personalean, aurre egingo diot publizitateari, kreditua ere, trampa ikaragarria baita, eta zaharkitzapenari. Zaharkitzapena obsolescentzia deitzen. Bai, bueno, badira bi, badira, programatutakoa, hau da, ekoizleek egiten dutena, pues, handik 5 urtera izorratzeko, edo 5 urtera edo 2 urtera izorratzeko, eta horrela, berri bat erosi behar izateko, eta beste bat da guri sinestarazten digutena. Sakeleko hori oraindik, hombre, erosi berria, hori zaharkitua da. Ordenagailu horrekin, baina horrek ez du ez dakiz ze programa eta bueno, guain barne ministeritzak eskutitz bat bidali omen digu, niri ez zait iritsi. 10 urte baino gehiago duten autoen jabeoi esateko ernibili, ez direla bat ere seguruak. Gure furgonetak aurten 25 beteko ditu. Hoixe, bai, berak nahi duena, eskatzen duna. Gauza bat da, gauzak izorrateo egiten direla, horretarako prestatzen dituztelako, eta beste gauza bat da, moda, beharra, bueno, pues hor bada, arlo bat, maila personalean lantzen ahal dena. Eta gero
Urrengo arloa askoz ere zailagoa eta konplejuagoa, baina nik baiezko desobedientzia kolektiboa deitzen diot. Hau da, antolatzea ahal ditugun arloak kapitalismotik ateratzeko. Sal erosketen harreman hoietatik atera ahal izateko. Ahal ditugun arloak. Lehen aipatu ditudan konsumo talde horiek hipermerkatuetan erosi beharrean, nekazariei zuzen erosteko, eta hor N sindikatuak badu olako talde bat antolatua, hor Donibanen dute egoitza, eta etxe bizitza dela eta bueno, pues claro, edo etxe bat erosi, edo alokatu, bueno, hor Katalunian bada kooperatiba integral deitzen dena, eta hor etxe bizitzak izateko kooperatibak ari dira antolatzen, baina ez jabeak izateko, baizik eta erabiltzaileak izateko. Hau da, zu etxe horretan bizitzeko eskubidea duzu, bizi nahi duzun bitartean, eta horretarako zara kooperatiba horretako partaide. Baina aldegin nahi baldin baduzu eta etxea ez da zurea. Erabiltzen altzen nuen, erabiltzen nahi zenuen bitxartean, baina aldegitea erabiltzen baldin duzu, etxea kooperatiban gelditzen da, zuk alde egiten duzu. Badira sistemak. Bada energia gara izeneko kooperatiba bat, hori ere Kataluniatik dator, Som Energia, baina hemen bada, energia gara, energia berriztagarria ekoizten du, eta hor zuk uzten aldiozu Iberdrolari ordaintzeari eta kooperatiba honetan integratuta. Egia esan da epe luze xamarra dela eskatzen duzunetik lortu arte jende gehiegi edo eskaera gehiegi omen dute eta kostatzen zaie hori dena prozesatzea, baina nik orain dela ja ez dakit urtebete edo eskatu nuen eta 3-4 hilabetetan lan banaketa gure lantokietan aldarrikatzea eta gure sindikatuei eskatzea egiten diren konbenioetan lan banaketaren alde borrokatzea. Hau da, soldata igoeraren gainetik edo erosteko ahalmenari eustearen gainetik lan banaketa. Badira bideak. Beste hainbat herritan eta hiritan transizio proiektuak ere ari dira garatzen. Hemen Txantrean bada taldetxo bat, Txantrea bizi izenekoa, eta horretan ari dira. Nolabait mugimendua sortu nahian, Txantreari mugatuta, olako menpekotasun energetiko eta elikadura dela eta olako kanpotik etorritako gauzen menpekotasuna pixkanaka gutxitzeko. Eta auzo autonomoagoa izan ahal izateko. Badira proiektuak, oraindik txikiak dira. Hau gainera esperimentatu beharra da, saiatu, gaizki egin, zuzendu, beste bide bat hartu, baina badira bideak eta bada jendea planteamendu hauetan lanean ari dena. Eta nik beti esaten dut, honetaz
norbaitek baldin badaki, guk dakigu, euskaldunok, nola sortu ziren ikastolak? Nola sortu ziren euskaltegiak? Elkarteak, hau bezalako elkarte bat, nola sortzen da? Jendea elkartu egiten da, lan egiten du proiektu baten alde, eta gauza komunak sortzen dira. Barkatu? Kooperatibak, bueno, bai, karo, hor arrasatekoa eta horrek ze tamaina hartu zuen, pues, neurri handi batean, pues, ja, kapitalista bihurtu ziren. Baina, bueno, bada hor, hala ere, planteamendua hola beharko luke izan. Zer egiten aldut nik, alde batetik maila personala, baina gero, zer egiten aldut nik kolektiboki nire bizitzaren arlo batzuk bederen, kapitalismo edo harreman kapitalista hoietatik atera ahal izateko. Lantegietara joateko autobusak lehen asko ziren, orain iaia ez da. Jendeak hartzen ez dituelako, autoz joaten delako, baina zerbitzu publikoa, garraio zerbitzu publikoa industria poligonoetara. Gau, bestela, lanean hasi nahi baldin baduzu, autoa izan behar duzu derrigorrez. Hor, gurpilean zaude. Badira. Baina hor, badaude esate baterako kooperatibak, nahi dut aspaldikoak ez, mondragoikoak edo ardoa, ekoizteko eta horrela ez, baina azkenean, maztia dauzkatenak, hoi saldu nahi dute, eta dirua, potxika. Eta gero, ardoa saldu behar da, eta ardoa, eta bueno, ardoa saltzea ongi dago, niri gustatzen zait ardoa, ez? Baina askotan ere, ez dute saltzen ondo, eski hori nekazariak dira, eta horiek bakarrik produzitu nahi dute, eta bueno, pues eta egitea gero zer gertatuko den ardoarekin. Bueno, edo esnearekin. Zer gertatu da? Azkenean, kanpoko enpresak eta erosi dituzte. Edo, etxiko Andre bati ezaiozu ez, ezke 5 zentimo garestiagoa da hor, baina erosi behar dezu enagoa delako edo. Oso erosoa da, hiper batean erostea, eta hori da, aldaketea zailena. Ez dakit ze Grezia klasikoko ze filosofok esan zuen aspaldi, erosotasuna eta askatasunaren artean aukeratu beharra da. Ez da, lehen esan duzuena, hemen ez dago ezer berririk, hau dira aspaldi dago esana. Eta zuk gain aipatuzuna erosotasuna, pues begira, Grezia klasikoan ere ja garbi zuten. Erosotasuna eta askatasunaren artean aukeratu beharra dagoela. Beste arlo bat oso importantea, Bota. lehenago aipatu duzu, bankua, aurrezki kutxa, non dugu gure aurrezkia, non dugu gure dirua, eta zertarako erabiltzen den, eta nola demontre lortzen da dirua ematea, 1%, 1%, 0,5, nola lortzen da, nondik sortzen da diru hori zen, eta sartzen baduzu bilete bat, gaiola batean, eta galtzen. Oso importantea, oso gai importantea da hori. Bada existitzen da banka etika, fiare, Diegos Bank, bueno, nik uste dut aratago joan behar dena. Eta aurkezpenean jarri dudan adibidea hori Margaritken dena, niretzat oso da oso importantea da. Egia da. Urrezko ez dakizten. Bai. Nik uste dut, azken urte hauetan buelta asko eman dizko gai hori eta kapitalismoak 19. mendean oinarritzen zen
gehiago ekoiztean, gehiago produzitzean, langile asko izatean, eta gero eta gehiago, aberastasuna lortzea eta metatzea. Baina gaur egun, askoz ere garrantzi handiagoa dauka aberastasun finanzieroa existitzen bada, ekoizten dena baino. Eta nire ustez, honen ezurduran, honen giltza, kapitalaren interesan datza. Zergatik ematen diote hain garrantzi handia hazkundeari? Zergatik? Eta aberastasun maila bat edozein baldin badago eta guzti da ongi. Pasa dira 5-10 urte eta aberastasun berdinarekin ezin dugu bizi. Ez dugulako izan hazkunde. Zergatik? Erantzuna izango zen, segurati, kapitalaren interesa. Gaur egun, diru asko dutenek nahi dute diru gehiago izan. Gaur egun, eta beti izan da horrela, eta dirua lortzen dute interesen dira. Claro, dirua ez da existitzen. Dirua ez da errealitate bat, dirua da fikzio bat, gure arteko fikzio bat, adostu dugu balio ematea gauzei, eta elkartukatzeko, sare guztietak egiteko, eta hori da dirua. Inventatu dute, asmatu dute interesak, eta orduan dirua sortu behar duen dirua. Baina dirua adierazten du gauzen balioa. Orduan, dirua metatzen bada eta hazten bada esponentzialki portzentaiaren bidez, portzentaia oso txikia izan ere esponentziala da, hazkundea. Nolabait, aberastasuna behar dugu diru hori berdintzeko, zeren eta bestela, zeren balioa ere azten du dirua. Ez da existitzen balioa, orduan, desmoronatzen da, ondoratzen da dena. Orduan, interesak mantendu ahal izateko behar da ekoizpenaren hazkundea esponentziala. Behar da xautzea, zurgatzea, baliabideak esponentzialki gero eta gehiago. Orduan, oso importantea da, interesari uko egitea, oso importantea izango zen noizbait, aldugun alik eta lehen, ez dakit noiz, interesi gabeko banku sistema bat montatzea. Oso importantea da banka etika erabiltzea, zeren eta, gutxienez interesa txikiak izango dira, baina dirua ez dute utziko, pekatu handiak egiten duten enpresei eta esplotazio handiak eta hori guztiak gutxienez, dirua erabiliko da gauza onuragarrietan. Baina ari gehiago lortu behar dugu interesi gabeko sistema bat. Hori, horrengo ezakit noizko mintzati baterako edo ez da baterako itxiko dugu. Triodos bal, ipatu dizulez, esanen dizut ekologia gutxi dut. Euskerari ez dio kasurik egiten. Euskera, zero, baina ez balego bezala hemen ez baliz bezala euskera. Nik badakit bat joan da, dirua jarri nahi zunan, pixko bat ideologia natik ez, eta ikusi zuen ze interes ezauketan euskerakin, eta esan zuen fuera. Ni ez nahiz hemen horiek ere ekologia, hizkuntzen ekologia non dute. Hori ere hor sartzen da. Ez dut ukatzen hori, ez dut ezabariatzen hori, eta ez dut defendatzen bata edo bestea, baina dirua guztio bat dugu aurrezki batzuk, eta non ditugu zertara erabiltzen den, zer egin nahi dugun gure diruarekin, nori usten diogu dirua zer egiteko. Hori gatuko nuke nire dirua. Gero nik mundu bat daukat bat ez asko, baina bat ekartzak
hazkundea beti oinarritu izan da gauza materialetan, batez ere. Produzio, ekoizpen. Esan edo, kontxeak, gauzak, erabilgarriak, jantziak, nizte izan historizta. Eta, hori da, nolabait txisteko, ikusgarriena, errez ikusten dena eta errez erabiltzen dena. Baina, badira beste erabilpen batzuk, esan edut, materialak ez direnak. Bota ezagun kultura. Nik uste dut ez da oraindik oso... Hazkundea berez... Niretzako hazkundea daukan problema da, hazkunde materiala. Ze materia mugatua da, gupu mugatu gara bezala, ez da? Materiala, esan dut, petrolio esan duzu, burnia ez da, mila gauza, ez da, likadura eta bat. Baina beste errealitate batzuk, hain materialek ez direnak, horiek berez, nolabait esateko, muga guk jartzen ditugu. Muga ez da esan muga ezin, baina, kultura bota ezagun ez da. Bai, edo... Hor nik uste zailtasun bat daukagula eta nik uste hori historian zehar, 19. mendean, hazkundea industriaren inguruan, salto egin zuen gora. Orain salto izan da teknologia, baina teknologia ere materiala da, azken batean. Eta teknologia batez ere erabiltzen da gauza materialetako, baina baita ere erabiliteke beste gauza askotarako. Esan edut, kultura esaterakoan, zergatik, niretzako ez da, hau ondo dagoen edo baitera. Zergatik ezin dugu ez, hain zail egiten zaigu, hazkundea materiala aldetik joan beharrean, materiala ez diren gauza aldetik joatea. Kultura, literatura, artea, hizkuntza, mila gauza. Eta hor, balioa, esan duzun bezala, zergatik balioa beti itxatxi dugu gauza materiale. Nik uste, beti izan da hori, ez da horrengo bakarrik. Gure historian zehar, beti izan da dinamika hori. Grezian bertan, ulertzen baina, Grezian bertan salto hori ondia izan zen. Ez da, ekonomikoak inoala ikusten etiken ez da baina. Baina, esaten denean, kuadro baten atin, saldu dut ez da milioitan. Baina, nola diteki hori, nahiago kuadro bategatik hori gastatzea, beste gauza batzutan baina. Van Gogh, ez da milioi. Nahiago dut hori, ez tanketa baina, zesako dugu nik. Edo uranioa baina, edo... Aldaketa hori, ez da bakarrik gure kulturarena, nik uste oso manera badala ez da. Baina, aldaketa hori nik uste beharrezkoa da. Zerari, zibete esan behar zenun, ez? Ez dela oraingo bakarrik ez da izanen, baina orain nire ustez arras basatia da. Oso basatia da hori. Gauza materialak izatea, jabetza hori ikuste du orain 40 urte ez zela horrela. Askoz gutxiago zela, ez dut esaten ez zela, baina oraingo neurriran ikuste dut ez zela ikusten gara. Dena den hori mendebaldeko zibilizazioarena da, Beste zibilizazio batzutan, guain gertatzen da, mendebaldeko zibilizazio horrek mundu osoa hartu dula, baina beste zibilizazio batzutan gauza materialek ez duten olako baliorik. Hor, India aldeko, ekialdeko zibilizazioetan eta bestelako filosofia zuten, barne garapenari askoz ere garrantzia handiagoa ematen zioten, eta bazien bestelako, hori gure zibilizazioaren ondorioa da. Eta bai, arrazoi duzu, bat dirudi, hortik datorkigu, Grezian hasi zela hori, gero Erromara pasatu, eta gero, orain garena. Baina baziren beste...
Bueno, azkenengo komentariotxo bat, ez da bat ere zuzena politikoki, beraz, bueno, gero zuek baloratu hori ere argitaratu nahi duzuen ala ez, nik ez dut arazorik. Justo, kaneko dieten asunto hori zela eta, garai hartan, beste berri bat, kaneko dietak, Nafarroko Aurrezki Kutxako dietak eta ziela eta, beste berri bat agertu zen egunkarietan, nik egunkariak irakurtzen ditut, telebista eta ez dut abiltzen. UPN-ek Uxue Barkosen aurka salaketa bat jarri zuela, bere errenta aitorpenean ez dakiz zenbat adierazi zuela, eta hori ez zen benetan, baizik eta nik kopuru horiek ikusi nituenean, nao seguro, baina uste dut Uxuek 88.000 euro irabazten zuela urtean deklaratu zula, eta UPN-ek zioen 110 edo zela, bueno, azkenean ez zen 110, nik flipauta. Eta ez hain ez da bidatzeko, baina planteatu nahi dizuedan gaia da, persona progresista batek zenbat diru irabaz dezake hilabetean, urtean, bere koherentzia galdu gabe? Galdu gabe. Bere koherentzia galdu gabe? Zenbat diru irabaz dezake persona? Hau, adibide gisa jartzen dut, justo honen arira etorri baitzitzeidan hau burura, ez? Berdizait, hilabetean 8, 9 edo 10.000 euro irabazten ote duen, baina diru kopuru hori irabazten duen personak progresista izan dezake? Ja ez dut esaten ezkerrekoa, Komunista ez, hori seguro, ez daitekela izan. Ezkerrekoa progresista? Non dago muga? Ze diru kopurutatik gora galduko dugu koherentzia? Denok, Edo ez du zer ikustekorik? Non dago muga? 1.500 hilabetean, 2.000, 2.500, 3.000, niri gai sakona iruditzen zait, Oain dela gutxi, ezagik norekin komentatzen nuen, oain Gipuzkoan Bilduk kargo politiko altuak ditu. Soldata handiak izanen dituzte. Ja, baina, alde batetik ordu pilo bat, eta gero beste alde batetik alderdirako ere zati handia ematen dute. Bai? Edo soldatak maila normaletara jaitsi. Ez. Zuzendari orokorrak 1.500 euro irabaziko du hilabetean. Bi zuzendari orokor jarriko dugu hobe, 1.000 euro bakoitzak eta 4 orduko lanaldia. Gero militantziak ni baldin dute, 8. Baina ala ez. Edo lakorik ez dugu egin behar guk. Hori hasieran jartzen dute, horako neurriak jartzen dituzte. Hasieran negozio bat edo bide batean, edo alderdi batean, edo enpresa batean. Ez dut uste jarriko dutenik kargo publikoa lortu ezkero, automatiko soldata jaitsi beharra dagoenik. Beste gauza bat da, ez dakit zenbat eramango duela personak eta gainerakoa alderdirako. Bai? Kargo publiko batek
bueno, nik 3.000 euro esaten dut, ez dut ideiarik ere, Gipuzkoako diputazioko ordezkari, hola, ez daki zenbat irabaziko dun. Ez dut ideiarik ere, 3-4... Urtean esaten da, urtean zenbat. Bueno, pues 50.000 urtean. Bai, eta hori irabazita progresista izaten alda. Iraultzailea ez, Iraultzailea ez. Gai komplejoa, Ez da arraza, Baina... Eta niri Uxue Barko zen horren arira, jakinaiko nuke Patxi Zabaletak zenbat irabazten duen bere hor legebiltzarra, abokatu... Patxi Zabaleta bat jugu iraltzailea ez dela, progresista, bueno, baina... Edo koherentziak, koherentzia politikoak ez du zer ikustekorik koherentzia personalarekin. Edo bai. Hotxe. Uste du bukatu egin dela, ez? Uste du bukatu egin dela. Aipamen bat, abizu bat, urrengo ekitaldia, Eskune elkarteak eskainiko duen urrengo ekitaldia, otsailaren 27an izanen da, ostegunarekin, datorren gabetean. Eta izango dugu zineforum antzeko bat, ikusiko dugu Euskara jendea dokumentalen atal bat, laurden gutxi gora bere horreten du, eta egilea izango dugu hemen Samar, Juan Carlos Etxegoia. Azken.